Iretu iria. Aukerak berbi. Zenbat objektu dituzu ez dituzunak erabiltzen? Botatzeko asmoa zeneuken? Badakizu beste aukera bat eman ahal diezula? Gainera, horrela, ingurumena zaintzen lagundu ahalko duzu. Baina, nola? Ekialdeko hirugarren mailako talde bat gara, eta aukerak berbi proiektua sortu dugu. Proiektu honek, bigarren eskuko produktuak saldu edo trukatu ahal izateko, ilean behin merkatu bat eta aplikazio bat sortzea proposatzen dugu. Ez bota. Ez gorde, aukerak berbi eman.